Ardoa dute afizio eta ardoa dute ofizio, sumilerrak ardo zainak dira. Da mundu bat non egunerik hasi barra da, irakurri, beti gauz berrik ateratzen nahi diez. Gaurre ikasi dugu ardo berri mordo bat, gero indeukata bat kopa diferentekin. Ardoaren aditu hauek hainbat zentzumen jartzen dituzte normalean lanean, baina gaur usaimena baino ez dute izan kopa beltzari aurre egiteko. Zaila da kopa beltzaten probatu gabe eta jakitea zein den, batzutan sortea da. Ba, zaila da jartzea kopa beltz baten aurrean da, izaten da horre duda asko, oso zaila da bai. Eta hainbat probaren ostean, iluntzean iritsi da finalisten izenak jakiteko unea. 10 hauek pasako dira finalera, eta guztien artean hauxe izan da onena, Azpiliku eta saria, Barakaldora joan da gaur. Nunca no había pasado, este ha sido el cuarto año y encantada, porque Madrid es un reto, es donde están los mejores. 10 ardo zain hauek Madril dute orain zain, han erakutsi beharko dute beraien trebezia, 2013ko udaberrian izango da finala.